Zehazki, ikasturtea amaitzear. Hemen kontua. Eta esateko beste zerbait ere nuen, baina saio hasi aurretik, aritzen garago hemen tertulian, eta tertulia horren emaitza. Horrela az daiteke saio bat, etxalo bero bat, bezen zileak zerran horren. Zaiut, lanera etorri behar izan da horrela? Bai. Asko zobeto. Hori esan da. Ikasturtea amaiera. Arnasketa. Bai, mesedez? Bai. Iritsi dira notak, zu. Eta? Notak? Guriek bai? Gureak. Paulo keban dizkit, gure artezleak. Zureak oso onak. Oso ondo, ia bikain. Aipatzen zen hor bikaintasunerako tarteka bertxoren batean horrela... bueno, silabaren bat gora bera. Nik ohar gehiago nituen, Aipatu da... A ber? Ahoskera, pixka gehiago. Ez. Gehiago, ahoskera. Ez. Bestetik izan aipatu da? Bai, bere alako txistiek asko balitzu da, Ja. Biderbi. Ja, oskatuko banitu, zer esanik ez. Nota larriena edo, gure ganako baino izan da, Emiluzeko eskuaren deiadarra. Ez ze, aldaketaren bat eta, igual, azkenak ote diren, Benetan? Lastima. Ni oso alden hau, Bai, antza Euskal Herria ez. Ni etnografiaren oso alden hau, Pasa, arrula. Baina, Beñat eta Nerea, Marita, miren, Andrei eta Izaro, Kinka Larrian. Orduan, inkesta publikoa izan da. Eta Eustaten datua dira, okerrez banaiz, ez dakit norenak, baina Miluzeko eskuaren deiadarra Kinka Larrian. Baina eta Nerea, zuek zer diozu, Ze pena. Bai, asko gustatzen zaigu momentu hori. Gustatzen zaizu, Claro. Nik aurrekan entzun Olaia Intziarte kritikatzen Miluzeren eskua. Esan du zerbait ez da? Bai. Bai, Desagertu beharko lirateken gauzak eta saioa oso ondo, baina eskuaren deiadarra. Laia. Eta Olaiak gero berak esango du ez, nik hanka bat dut vanguardian bestean folklorean. Baina adarra kanpora bat ez bada, segulakoa. Bueno, zuek zer modu bikote? Ondo. Nota honak zuek, Momentu, Duzu irakurtzea? A ver. A ber? 16. saioa eta 7.200 euro Nota hori... Horrela, zenbakiek eta jartzen ez ziren garaian izan zen aurrerapen egokia daramatik. Oso egokia ere, Niaztakuri gabe 9,9 momentuz. Ja. 7.000 euro ondo daun Nerea, Gainera, sofa etxien barria zan. Etzan aldatu behar. Egia da. Zeo zer? Hola etxean. Ez. Konformatzen geha da kaunakin. Bai, ez duzu behar. Zer No, nahiko xurra geha lagun. Bai, oso. Orduan, etxetik begira ari diren lagunei eta esan, zuei, ez zaizu zer eroriko, Zazpila berren hori irabazita. Ai, eske daiz. Bakizun txiki bat ari ez da. Bai, udaran, bai. Aliarla. Bai, udaran zehar, oroar. Bai, hombre, pues... Ronda batzutare dugun biarako zingo deu. Lagunei ere iritsiko zaila zerbait, ez da? Bai. Oso no. Ia zakua izan den. Bai. Ikasturtea amaitu horretik, bestela? Bai, ez da. Ondo legoken ikuste. Zakua udan ere hemen geratuko balitz, beti mehatxupean. Beti bat egon behar da zaintzen. Guk nahi genuke, zakua eman eta oporretara joan. Guk ere nahi dugu. Jasore nahiko genduke. Ikote, sorte hon. Bai, miren, jaso ZVP nahiko zenukete. Etorri eta sakutxu eraman. Eta uda egin, ez dugu aipatu, bueno, bai, kotxien, gira baimena. Bai, holan dirutxue lortuta, bai, miren, zein da kapritxoren bat, zegoen buruari. Bidaien bat edo bestera. Bai. Begiz jota, noranzkoren bat? Ni Argentina. Argentina. Begira. Ebita ikusten, ondo. Kampo Santora. Eta Milei eta hori, bueno, bere ez ikusi aldela. Mai izuk zer diozu? Nik Argentina ondo ikusten dut. Baita ere, Kubara bestela, bai. Kubara bestela. Oso ondo. Bueno, gogoratuko dugu, Eibartarrak. Bai. Bestela, herrian. Baita ere? Herri ederra. Urruti joan herrik ez dago. Udan zegiro Eibarren, hori ezakita diez. Ustu egiten da? Ustu egiten da. Bai, Da, bero ederra egongo dabe, bai. Bai, ondo bedo. Badakizuen ora joan. Esan dugu, biologia ikasten zabiltz, ez emo falta, amaitzeko? Ba, espero hurrengo kursuan amaitzea. Espero, Eta asmoak eta? Ba, ondino ez dakit. Lanerako, alegia? Bai, dinot. Edo ikerketan... Ikerketa guztauko jatan. Zuri, Beñati esaterako asko gustatzen zaio plaktona eta. Nahi bazu. Zuri gustatzen... Ni gehiago mendixan eta landarak eta... Bai? Bereziki landareren bat, horrela ikertzeko azarena edo? Ez, zolan, orokorrean. Oroar mendia. Ondo. Miren, karrerak eta maituta? Ze plan? Bueno, irakasle, izatia, edo bestela itzultzaile.
Ondo? Ah, ondo? Mira. Ba, Eibarrete irakasle, ja, igual, antxonoaz eskondu edo zer. Urrengo pausue. Komediarako materiala izan dugu, etorkizunean, zorionez. Bueno, bigarren eguna, mai biren, ongietorri, eta sorteon. Eta gurean estrenagoz, Adei eta Izaro, Gabon, zer moduz? Gabon. Ba, ondo, onden. Ondo, nondi gatoz? Barakaldotik. Barakaldotik. Klasekideak, Bai. ze ikasten ari gara, Adei? Matematika. Iepa! Epa! Ez zuek ala erabakita edo? Bai, Bai, erabakita, erabakita. bai. Eta unibertsuaren indarrek Noski, erakarrita igual. Hori, dena kontuan hartu behar dago hemen. Izaro non, Leioan. lehioan EH1 ari zarete, zemagarren maila edo. Lehenengoa, aurten hasi gara. Eta, Bueno, ondo. Bai. Onartzen goaz. bueno, guri umetan esan ziguten, matematikak beti presente daude, zuen kasuan, esanik ez, ezta? Bai. Baina ondo ari zarete Adei. Bai. Ikasketetan eta fin, Zenbaki gutxi, hori bai. benetan? Bai. Dena letra, bai. Eta den argudiatu behar dugu. Matematikak ikasten hasi eta zenbaki gutxi, Bai. Begira. Ui, algoritmo asko. Ba, Bueno. beste kontu batzuk ere izango dira ikasi beharrekoak. Hemen letrak nagusi, Miguel Luzen. Bai. Bueno. Nolatan ze euskal ikasketetako hainbat ikas eta matematikari gutxi etortzen dira, nolatan animatu gara, bikote? Ba, behin, esan genuen, ba, esan zian, proposatu zian Adeik, etortzeko ona, Aha. eta esan nion bazergatik ez. Zergatik ez, igual kalkulatu zen dituzen arrakastarako estadistikak. Joango bagina eta egingo bagenu hau, eguneko, bueno, zakua irabazita, beste kalkulo batzuk kalkulo horiek, bai. Zer egingo genuke diruarekin? Ba, niri gustatuko litzaidake Grecia bizitatzea. Ah, bai, Ba, ez ondo? mira, Izarok zer dio? Ba, gida baimena ordaintzea gustatuko litzaidan. Autokontuak eta gidabimen kontuak oso presente. Egia da, demora librean ere, denetik egite duzuela zuek. Bai. Dantzataldeak aipatu dira, Bai. Adei zu nontzabiltza, Ibarrakaldu. Ibarrakaldu dantzataldean, Izarozu, Laguntasuna. dira bi talde. Bai, ez Eta dut. elkarrekin Bai, bai, rollona edo badago... Bueno. Bai, West Side Story pizka bat, Bai. dantza Bizkaiko batalla dantzari batzuk, egunetan. hori da, kontuz. Gainontzen Adei, aipatu duzu politika zalea zarela. Bai. Ze alderritakoa? Broma da, lasai! No da, ba. Politika, oroar. Bai. Oroar. Izarozuk, gainontzeko zaletasun artean. Mendira jotea gozatzen zara. Begira, oso ondo, mendia, denetik gaur daude, lehentuko momatuk, Ondo pasako dugu seguru, animo, bikote, zorte hon. Zerrik asko. Txistak bider biez. Txistik baliza de bider lau. Opa! Ondo. Miluzeko zakuan, hau, goronzu be, harina noka mazortzi mila. Boston da beroita marrebiro. Bueno. Placer bata. Bai, horixe. Zorkeztu Ondo. Eta publiko honegaz ere. Agura indarra gaur Miluzen! Oino berriko batila! Aniturri! Ikastetxetik, haizu zen. Txetxalo! Onak, Txalo onak. Txalo onak. Adei izara, ikusten zuie segun honien. Eta zarien, sekulako gira daukagu. Eta azteko, zer egingo duzu ez fotokumeak, triboren berbak edo ikusi makusi. Ikusi makusi. Ondo. Bainazetan ereari, Potxokumeak. vale? Ondo. Eta trigoren berbetan, mailita miren. Ondo. Bikaintasunaren mila, Ilaski. Bikaintasunaren bila, bertxo, no, ez dute. Entzun, bainat nerea, etxien holan Ikeatik eta? Montatutako zer badaukazue, edo? Ez ez dugu ezer erosten. Ez Dana da lagunei ere. sobratzen zaiena. Bai. Bai, ez dugu Seguruna ezer erosi. izatez ikeakok izango dira baino. Baina, ez dugu erosi. zerrak, ia garbigune moduko batzuk. Hau ez dugu behar eta, ekarri. Hola, bigarren eskuko esposizio. Ondo. Gualapo, baino launetik. Ekologistak oso. Oso. Horregatik itego, Oso, ondo. Ba, orduen, etzen duten ikusiko pasilloetatik txirritatxo. Ibili da? Ibili da, beran txapelaga zan, Pasillo artean. aulkiai begira. Nola? Bainat. Exark. Exark. Poang. Ikean izan da txirritatxo, bainat. Muntatzeko erosi, Nituen. Ikean iru, Armario. zenbat pieza eta zenbat, Torloju. eta zenbat, Instrukzio. 3 orduz gabiltza, Lanean. nazkatzen ari naiz, Dedio. ustez bat muntatu dugu, Baina. piezak sobratzen, Zaizkio. Barkatu, Eta ikasturtea amaierara begira, bikaintasuna nabari dute ben, oroa. Alde guztietan, begira. Puntu! Eta beste, Ilaski. Ondo! Oso ondo. betzen, egin bari. Hori da, nik ere pasio Berak horiek asmatzen zuen, reprimitzen ikasi dut, bai? Suspentzia mantentzea aldera. Baina biren, batek daki zer datorren tribuaren berbetan. A ver. Bueno, aurreratuko dizuet, Animaliak eta irainak
Bai. Ba, biak uzartuta. Nazte ona. Begira. Animo, hemen txeberroak. Eta guazen, demora mai. Besten gauzetan sartzen dena. Katabustana. Besten gauzetan sartzen dena, miren. Belemokoa. Besten gauzetan sartzen dena. Azeri muturra. Hori bai. Iritzia maiz aldatzen duena. Bai? Txori bustana. Oso ondo. Arrokeriaz dabilena. Oiar bustana. Negarti handia. Txakur musua. Besten gauzetan sartzen dena. Azeri muturra. Iritzia maiz aldatzen Txori duena. guztana. Arrokeriaz dabilena. Oiar guztana. Negarti handia. Ahategi bela. Besten gauzetan sartzen dena. Azeri muturra. Iritzia maiz aldatzen duena. Txori bustana. Arrokeriaz dabilena. Oiar bustana. Negarti handia. Katabustana. Besten gauzetan sartzen dena. Azeri muturra. Iritzia maiz aldatzen duena. Txori guztana. Arrokeriaz dabilena. Oiar guztana. Gozen, negarti handia. Behi marrua. Noski. Oso marrua. Zefeo, Bat, bi, iru, lau, berroi puntu, hau pasuet. Ondo. Adei eta izaro, ikusi izaro esan dugu gide baimena eta ataratzeko gogoz, zabiltzela? Bueno, gero badaukagu proposamenak zuretzat. Batetik sortzira, adi. Lau bider lauko autoa, kamioneta, furgoneta, karabana, kuada, motorra, autoa, kirol autoa. Kirol autoa, dei. Zazpi? Kuada, Bi. karabana, Lau? autoa, Zazpi? motorra, Bost? kamioneta, Bat. lau bider lau autoa, Bi? furgoneta, Lau. kirol autoa, Sortzi? kuada, Bost? karabana, Lau? autoa, Zazpi? motorra, Sei? kamioneta, Iru? lau bider lau autoa, Bai. Bat. furgoneta, Bi. kirol autoa, Sortzi? kuada, Bost? karabana, Lau? autoa, Zazpi? motorra, Ondo dago. Taula osoa osatzetik urrun ere ezka dabili. Iritsi berriak zaret eta oso ondo, Berroi, puntu, bikote. ondo. Notetan, aipamen berezia ebaluak eta hortan, bainadetan erearen imintzioi, Bai, Bai, benetan. Ze horea. Orea eta ardura. Ardura itzela gai. Hartu balekua, mesez, Mai eta Miren bestaldean. Matrikularen bila, Demora. Xilofonoa. Oso ondo, argi eta garbi. Horratza. Ziztatu. Bai? Erleak. Ez. Arrosa. La rosa zestatu. Zerekin? Pena. Zurtoina. Kermen, ez... Zer da? Arrosaren? Bai. Pintxua. bai. Bai, arantza, bai. Karta jokua. Musa, azarretu kartetan jolasten. Aserretu zertan? Bi lagun kartetan, mai Mai jokoetan jokoetan azarretu. Ba, bai. Bai, oso ondo. Azartuten zara? Maitekuetan da galdute? Hani bez? Gutxi importa. Ez da ona hori, jolastu, pasio jolaste ere ondo dago. Ni bakarrik azartu nahi neuraiz pagaz nire bizitzat. Bai. Bai, basi. Gero lagunek Zeman jolasten edo? Edo zetara. Edo zer? Bai. Jolasten ari garela. Zer baduzue? Azartuten zari, Segun artienetan, bai jolasetan da. Bai, noski. Eta zein da, fetixia jolas horrela... Uno. Unora. Bai, Nor fregatuko du, uno partidat. Nor etxatuko galenago, uno. Bai, dana uno erabakitzen. Bai. Ze ondo? Baina? Ondo? Bai, Miren? Kue bai. Azartute zeu epe. Ondo. Eta ze jolas? Kartetan edo zer gauza. Bai. Baina gauz bizi hauta joko berri batera, ez dakaguna izenik, baina tira lau karta holan jarri, Bai. buruz bera, eta bi ikusten dituzu. Eta... Eta orduan Eta gero karta bali geratzen denak irabazten da. Zeran?
Nik ez dut ulertu, baina esan dut. Eska bat... Behar zuzeak zuretzat eta niretzat. Nok ordaintuko dago. Bi karta, bi ikusten dozuz, eta gero eskutau. Eskutatu. Eta gero zoaz erditik hartzen, eta aldatzen kartak. Bai. Eta orduan, karta bari geratzen danak irabazten da. Ados. Eta albokukin aldatzen dozuz, eta bueno. Vale. Trapitxeoa, Bai. Ondo dago. Zu gure bat ulertu, baina ari gara pixkanaka. Baina 60 puntu. Ondo, hori. Ondo legoke, 20 minutu pasatzea orain. Itxaron. Eta, elkarrizketa osoa eitb.es webgunean. Bai, izan. Nahi eran, jo, bertara. Aterako diogu, miluzeri, ondo. Imintziotan tokatuko zaigu, akaso, Kartetan aritzea eta. Hartu lekuan mesedez, adeita izaro bestaldean. Bota lasai ebikote. Bai. Irukoa behar dugu, animo, denbora. Surfeatu, bueno, itzazoa, olatu bat. Bai, bueno. Igerigin. Tsunami bat, Ez. olatu bat, animali bat, Zertan ari ginen lehen? Zertzen? igeriketan. Ez surf. Ez. Olatu. Biarna. Jan, Askaldu. Elefantea kakahuete. Oso ondo. Hirugarna. Maite mindu. Bihotza. Ez, zer da hori? Zirkuluak. Bai, borobilak bai. baina, ze osatzen dute? Lauki bat. Ia bikote bestera batera edo? Zer? Bueno. Bota, futbolean, porteria, Ez. Waterpolo. kirolak, Bai, Porteria. olimpiadak, bai. Olimpiadetan. Bat da. ikuslea, Eta? eta jolasten Bestea? duena, kirolaria, Oso ondo. Eta lehenbizikoa? olatua animali bat. Ozeano barea behar genuen. Bai. Itxasotik ozeanora. Ozeanotatik barera. Bai, ondo. Nahikoa. Adeiek, maitasuna. Maitasuna. Ba, iritsi da maitasunez berrogeina puntu Ondo. zuentzat, hau pasuek. Maitasuna ikusteko presta, behi, beraz. Bueno. Ondo. Begira, hortxe dago. Gauza asko ari gara ikasten gaur, Adeita izaro. Imintzioak zuek, beinadetan ere bestaldean. Sortu da dila maitasuna hemen puntuetan ere, Iruko bat. Ea. Aldela. Animo, demora. Tripako mina, pixagurea, kakagurea. Zer da? Pixagurea, tripako mina. Bai, baina, zer geragina edo? Puzker batek. Kakaguria? Bai. Zer da, nola esan Estreinitua zaude. Bai, idorreria, ondo. Flotadorea. Eta, bai. Ya está. Mangitua. Volantea. Giratzen, gidaria... Taxista. Autobus gidaria, eta... Multa jartzen gidari bati. Tika, autobuseko tika. Ez. Vale, gidatzen. Bale, giratzen eta kopilotoa, pues... Instrukzioak ematen. Bueno. Kotxeko azterketa. Kotxeko azterketa eta azterketa egiten duna eta ikaslea azterketa egiten saiatzen. Bat da. Bata ikaslea, eta bestea examinadorea. Hoi da. Irakaslea. Bai, oso ondo. Aztuta, ja. Bai, eta, prekontuzioiek. Harri-garria bestalde, nola izarok idaimena zeraruzu hemen. Euskal Herrian. Ja, ez oraindik ez dut atera, Baina asmoa hemen. Bai. Eta eskuinetik idatzen zu. Harritu nago horre? Ondo? Ondo dago. Gero Birminghamen etxea daukalako. Begira. Ondo. Ara joaterako ja presto dute. Dana, 60 puntu, Oso ondo. pasuek. Eroglifikoak. Eroglio ez da ipatu notetan adibidez. Ba, eroglio da topa miluzen. Bai, ez da. Baina salbuesita dago. Amatik bili da, Bai? Bai. Ikusi dut, egia da. Ikusi dut. Zer ikusi dut, Uste dugu baiet. Nik aldetu diota berberazan, eta Eta? Zezan du? ez du erantzun. Eta katu hartu talde egin dut, Bordo, berazan. Ez da Bomba, berantzun bomba. berazan. Ondo. Baina nerea, lehenengo eroglifikoa denpara. Zurea naia da. Kaviar, bi Ez. kaviar, bi Bi baderantzunan zati. Bikia. Zer da, Bi, linoa. Ez kaviarra, uste, no? Bi baderantzunan zati. Bi, Bitea. Bisesamoa. zurea naia da, bi. Bialea. Beste bat? Beste bat, Bilinoa. Bizkia, bi arroza, bi lista. Lista. txia da. Txia. Txia. Agertu Hori ez zaigu dugu jaten etxean. inoizetan, Ez dut sekula saltar bi ikusi. Ez. txia. Txia. Biologiaren ikuspegitik onak ere izango ditu, onurak eta... Izango diturik ez dute zautzen. Bueno, nik ere zugaten ere. Shakira entzuten dute. Bigarren eroglifikoa denpara.
Etzaizkit kaditzen. Txorkat. Ez. Oine. Vale. Takoa. Oinetakoak. Bai. Takoak. Txorkati... Oina. Oina. Oine, aldaketa egiten dugulako. Gaitzek eta takoak behien. Osan da, oinetakoak bikain. Bigarrena, bai, 50 puntu ikote. Maiz amiren, eroglifikoetako prest. Bai, lehenengoa, denpora. Atzo irakurri ziguten. Azterketa. Ia, hasi irakurtzen. Azterketa. Ez, ze azterketa? Testa. Vale. Testa paisa. Men. Testamentua. Osondo. Testa, apaisak amen, esaten digu eroglifikoetan. Testamentu. Testamentua, osondo. Egin berrinik. Katuena edo zeurie? Nidea, jatea zuri utzi dizut. Ez dut nahi. Bueno, bazuk ikusi gero zer egin. Ez dut nahi jaso. Ez zuela nahi ni hiltzerik, alegia. Bigarren eroglifikoa denpora. Zergatik dira ainantzekoak? Iruki... Bai? Iruki... Dira... Segi? Bai? Diana da hori da. Di, bai. Iruki? Segi? Irukiak... Dira... Irukiak dira? Osan da? Ondo. Kike. Ez dugu behar, ki bai, iruki eta ak dira. Leidi dira, irukiak dira. Osando? Zau zait. Kike. Ondo, ba? Mi gente. Opa, kike. Adei eta izaro, eroglifikoek zer? Bueno, Maitasun gutxiago. Eroglifikoei. Badakazue formularik edo? Ez, honetara. honetako ez, sortea. Bueno, azkartasuna matematikarien burmuina. Ondatorko da. Seguro. Venga, lehenengoa. Denpora. Sarritan egiten dut. Zer da? Pentagrama. Zer da? Eskala... Vale? Eskalada. Eskalada. Vale? Zono. Musika eskala hartu edo horren ikasala zitzun. Eta da, Durango kasoka behien, eskala da. Ondo. Zaila nahi dugu? Bueno. Bai. Ia bigarrena, denpora. Hemen beti eskatzen ditut. Piosko... irakurtzen. Bete. Piosko bete. Ez? Barruko zer da? Osko. Eskola. Piper bete. Piper bete. Be? Piper beteak. Bai! Perla, lakenduta per. Piper, be eta eteak. Piper, be, eteak, piper, beteak. Oso ondo, Ondo. Bueno, ondo bai. Ia, beraz, eroglifiko bakoitzeko 50 puntu banatzen baditugu, eta bi zuzen erantzun badituzu ez, zuentzako? 1 puntu. Azkarra dira, 1 puntu guazako! Eta... Erne orain, Ez esan ez azkena taiku izango dela. kinka larrian, Kinka larrian, Miluzeko eskuaren deia darra. Besta bezagun. Hau ezin da gendu, mesedez. Hau, Euskal Herriaren historia da. Sinadura bilaketa. Bai. Hasiko dugu. Hori da, Miluzeko eskua mantendu da behin. Bai. Ze olaia inziarte eta ze kristi. Programako zati honena. Deselo. Beina eta nerea, guazen. Komoinaren mila. Nazkaturin nauka, esan zuen olaia inziartek. Miluzeko eskua. Zein da, ona, zeramikaren austura konpontzeko erabiltzen den teknika japoniar honen izena. Kintsugi, Jiu-Jitsu, Pomodoro, Kaizen. Kintsugi. Oederra. Eta urrie da, Etxa. Eta da, bauri bakoitzat daukan Berriz historiak ere. eta minak eta... Bokala? Hau kontatu dut, sartu nintzela denda batela olakue... Denda batela? Saltu nintzen denda batela olakue... Dirutze bat, dirutze bat. Propio hautsi, gero, bueno. berrera iki. Ondo. Bokala bikote esan duzue, aurrera,
Zer, tapatu dugu Peiremans taldearen kantu honetan. Etxerikan. Bizigeran ez dugu etxerikan. Ondo. Bokala. Hortxe ba, eta aurrera. Nola du izena Lara Izagirreren film honek? Nora. Ondo. Mane Pikasa hor, kartelean. Bai. Bokala? I. Eta aurrera? Bai. Bai. Entzun ba? Guau. Ona, No jaio zen Juan Luis Guerra, musikaria. Kuba. Costa Rica. Oja, que iba a de Costa Rica. Dominicana República. Dominicana República, bai. Bai. Bokala? O. Eta? Aukera duzu, eskatzeko? Edo aurrera, beraz? Bai, aurrera. Bai, beinadetan erea. Azken erronda. Seguro. Bai. Nola du izena, Dida irrati magazineko esatari honek. Jon Gotzon. Mesedez. Vale. The one and only. Asko. Eta bokala? U. Asko esan, baina... Gutxi. Nazkaturik nauka? Asko esan, baina gutxi egin beti berdin. Bai, horixe! Gorkondoko baina. Mai miren. Eutxi, puntuei, komodinari, bigarren eskua. Itxurakeria utxa. Zenbat Michelin izar ditu Larrabetzun dagoen Azurmendi jatetxeak. Bat ere ez, bat, bi, hiru. Bi. Errebotea. Bat. Errebotea. Hiru. Uski. Bokala? A. Mai miren. Entzun. Mai hasi da besten, mirenek egin du begiekin goran. Hau kontatu behar da. Bueno, Spice Girlsen hit handi honen izena zein da? Una bi. Ondo. Te historia zein da? Ez da hau? Ah, bale. Kartetan ari ginen. Bale. Algo joko bat hor. Bokala? Aurrera. Zetxu irrindularioi bilakatu digu argazkikoan adimentxuk. Xabier Rusabiaga, Iñaki Isasi, Mikel Astarloza, Joseba Beloki. Joseba Beloki. Bai, horixe. Kliniz guten antza. Bai, da. Beste bokal bat? I. Aurrera, entzun. Begira dauka zapata erosoa, bultzada barnera, bultzada kantora, zakon arnaztu ezertzera noa, hendik garaian hobea gardoa. Ba, orain eta beti kantu entzun dugu, ze talde izan da. Koban, Kainakai, Perlata, Anita Parker. Koban. Kantziteken. Errobotea. Perlata. Errobotea. Anita Parker. Sondo. Eta bokala? O. Eta? Saiakera edo ez? Ai, eski bat faltazkegu. Bazken erronda, mai miren eutxi. Nola du izena medikuek erabiltzen duten tresna honek? Kaleidoskopioa, teleskopioa, fonendoskopioa, bularroskopioa. Fonendoskopio. Ondo. Bokala? O. O balau? U. A. O, U, A. O. Itxurakeria utxa. Komodina jokoan. Venga, hasi, irakurtzen. Diruzorra beti beteta, ordaindu,
Ai, ikusten da? Oh. Itxurakeria sekula, ez? Sekula. Ai, pena. Komoinik ez beraz, adegi zaro, zuen aukera orain. Hau hirugarren eskua. Oraindik merienda urrun dago. Bueno, Kamerun urrun dago. hori. Pasaiako zein barrutitan dago kokatua Albaola, itxas kultur faktoria. Antxon, San Pedron, Trintxerpen edo Donibanen. San Pedro? Berto. Bokala? Ah. Entzun, adimentsuren bertsio berri bat. Triste jartzen dezu bihotza, iluntzan diguzu gogoa bakardadean. Aiziak nekar egiten du, itxasua mutu gelditzen da zuetortzean. Ze kanturen bertsioa da? Agurra, loa, gaua, errota zaharra. Gaua? Triste jartzen dezu bihotza. Ondo? Iluntzen diguzu gogoa. Bokala? Adei, zara? Balurdez. Eta aurrera. Bai. Ze kirolari bihurtu digu Mona Lisa adimentxuk. Una, Naikari Gartzia, Nora Mendizabal, Amaia Aldai, edo Nerea Izagirre. Nerea Izagirre? Bai horixe. Oso ondo. Eta bokala? Bai. Aurrera? Bai. Entzun ba? Como algo rápido y acelerado, baila loco, bien descontrolado. Bebo mucho, bebo poco, casi nunca me equivoco. Aquí fallan, hay pa' todo. Dela, txamazaleak hemen, Nola du izena? Kantu honek? Karrikan barna, txirula, beste behin, mirula. Karrikan barna? Txirula? Txirula? Bai horixe. Taskatu? Bai. Ez da posible. Venga, bazkal ondoren goze gutxi jan duen seinale. Eta merienda? Beste komodin bat? Osondo? Bigarren naizu, Eta markailua honela dugu bi manatu ditugu eta biak beinatetan ere entzat izan dira. Bi komodei lanun dogeita marpuntu, irurun dogeita marreigarren, barakaldon irurun dogeita. Zein da zuzena? Berdinduta markagailuak. Lehenengo rondan beñat Nerea, atxotitzak dira. Azaroa, bero, negua gero, apirilak belar, gauak negar, goizgorri, arratsauri eguzketen argitan, hautsa izan, elur urte, ezkur urte, goizan oskorri, gauan iturri, aizan ora, zapiakara, otsaileko euri urteko ongarri, ilargi berria, zurginen herria, otea loretsu, negua elurtsu, ekaina eder, udala ber. Goizgorri arratsauri. Klasiko bat. Azaroa bero, negua gero. Ikain. Be, esmatu danak, Elur urte, eskur urte. Hore bai. Otea loretsu, negua elurtsu. Ondo? Goizan oskorri, gauean iturri. Otsaileko euri urteko ongarri. Ikain. Aizean ora zapiakara. Oso nahu, Azkena da, Egile, no? Aski. Bai, azkena da. Bikote? Taula errematatzeko aukera? Hiru ez dira zuzenak, bat bai. Taula errematatuko genuke. Ekaina eder, udala ber. Baita markagailu ere, 150 puntu. Eibarrera, ondo. Bigarren erronda, aurrera goaz, zein da zuzendan eta Bilboko aste nagusiko pregoilariak izan dira. Patxo Telleria, Loli Astoreka, Itziar Rituño, Aiora Ronteria, Jose Maria Arrate, Kirmen Uribe, Gari, Ani Lindane, Oiana Bartra, Iraia Iturregi, Julio Ibarra. Itziar Rituño. Iazko pregoilaria, bai. Kirmen Uribe. 2011an izan zen. Aiora Renteria. Kantuz, bikain. Itziarren aurretik. Bai, miren? Loli Astoreka. 2000 urtean. Gari. Ez du alako horerik izan, ez? Momentuz? Ez dakiko gaina nikar.
Julio Ibarra? 2004an hain zuzen. Mai, miren? Patxo Telleria. 2006an. Patxoren pregoiaren superfana, ni. Zitu, komodina. Komodina. Jose Maria Arrate argitu Arrate. du. Eta berriz ere errematatzeko aukera. Iraia Iturregi. Eta beste taula bat! Egungo berroitar puntu gehiago, Maien eta Mirenen markagailura. Hirugarren erronda, Adei Izaro, 2007 baino lehen sortutako sare sozialak dira. Facebook, LinkedIn, YouTube, Instagram, Ixa, MySpace, Flickr, Snapchat, Badu, Pinterest, Vimeo. LinkedIn. 2003an sortua. YouTube? 2006ko hau. Facebook. 2004koa. Snapchat? 2011an sortu zen bikote. Beñat Nerea. MySpace. 2003koa. Pinterest. Hau berrixeagoa da, 2010an sortua. Beñat Nerea. Flickr. Osondo? 50 puntu, planto edo aurrera. Ez, jarraitze. Bota. Badu. 2006an sortua. Ez, bat falta da. Vimeo. Ah, vale. 2004koa. Ba, zuena da taula, 150 punturekin aurrera bikote. Eta markagailuak bosten dela dogei, Beñat eta Neriaren markagailuak. 620 Mai Miren, Adei Izaro 340. Adei eta Izaro, lastima! Bai. Lehenbiziko saioa, eta noski, 153koa zen aurrera egiteko probabilitatea. Izkara ba, zirrikitu hartatik pasa. Baina oso ondo, Oso finaritu zarete, Bai, bueno. Esperientzia laburra baina zer moduzko izan da, Adei? Ondo eroso. Bai, Bai. eroso hori gauza derra da, Bai. Gue zuekin alaxi aritu gara, espero Barakaldon, dantzan, eta zemakiekin ere jolasean jarraituko duzula. Bai. Bikote, Bai, segulako eskerrik plazerra, asko. zuek ezagutu izana, Uda ona pasa, Ondo! Bigarren fasera, sailkatuta Beñat eta Nerea. Ondo, eroso, za? Bueno, ez. Komodina. Tentxe egonda, bukara arte. Pixka bat behar izaten da, Bai. Maigi, eta miren zuek ere pozik, noski? Oso pozik. Ondo. Orain gu badaukagu hemen jolas bat. Guk asmatu genuen jolas bat. Zuek hartetako asmatu zen duten bezala. Hartzen dugu horrela soka bat batera eta bestera dantzan, eta esaten diogu soga, soga, soga! Soga, soga, soga! Oso ondo hartu lekua, Beñat eta Nerea zuek erantzuten lehenak. Ego agresibo batera da hor. Ondo. Pasioz bizi dugu, Erne? Demora, nor izan zen aririk gabeko telegrafiaren asmatzailea? Paso. Marconi izan zen. Zea hamarkadatan hil zen, Freddie Mercury. Laro eta mar. Boi. Nor zuzendu zuen Oppenheimer filma? Paso. Christopher Nolanek. Zenbat hizkuntza ofizial daude Suitzan? 2. 4 daude. Zenbat da, 150 gehi 75 kenbost. 250. 215. Nola du izena Australia eta Tasmania banatzen dituen itsasarteak? Paso. Bas, izena du, ze urtetan estrenatu zen lehen Avatar filma? 2008. 2009an! Zein da risotoaren osagai nagusia? Arroza. Ondo. Akrofobia baduzu, zeri diozu beldurra? Akrobazi. Altuerari. Nafarroako ze herritan egiten da piloneko entzierroa? Pilonen. Faltzesen egiten da. Zenbat demoraldi daramatza, Piztu telebista saioak? 3. 4 daramatza. Ze herrialdetako hiriburua da Hanoi? Vietnam. Vietnam. Eta ze herrialdetan jaio zen Fernando Amorebieta futbolarioia? Bilbo. Venezuelan jaio zen. Nork idatzi zuen Arotzaren eskuak 2006 urtean? Kirmen Uribek. Alberto Ladronek. Zein da Iraneko hizkuntza ofiziala? Paso. Persiera. Zein musika instrumentu saltzeagatik da ezaguna Fender marka? Piano. Gitarrak. Norena da askatasuna herriaren gidari margolana delakua. Beste? Gitarrak eta. Adarro beto. Bai, aukeran. Aukeran, adarra. Bueno, somos
Ondo, posik. Ondo, programa oso nagabre, Bai, orain arte. bukaera. Ezin iritsi finalera, baina beste aukera bat, programa miluzen. Hau pasuek! Hau Beñat eta Nerea. Oso ondo, Oso ondo. Zemat akrobazia ikusi ditugun. Finalera heltzeko bat ere fobiarik gabeak. Ondo bikote. Pozik? Oso. Finala jokatu eta jokatu ari gara. Bai, Esan dugu lehen, ezken nuke ikasurtea amaitu nahi, zakua hemen bertan utzita. Ja, hemen botata, abandonatuta. Alperrik galduko da, hemen platoan. Espada guk hartu beharko genukela, derrigor. Lankideok, ez omen da posible. Ai. Hartu zuek beraz! Bueno, ez, claro. Hartu edo irabazi, gaur jokoan ditugun Erne, 18.550 euroa. Ondo, Ondo, honek, Eta ospatzera, agura ingo festetara, hau bazuek! Amiturri ikasetzeko laguna. Leku erra da gurain, Bai, horixe. Hara garkopetxuk eta gardautxu hartuteko. Entzun, etxekue gurekin bat egiteko unea. Beñat Nerea. Estropada zale? Parranda bai, gero ja estropada bera. Eguneko kontuak bai, baino... Bueno, kirol zoragarria da, Oso. Da aspalditik datorrena, eta asko gozatzen duguna. Euskal Telebistan asko gozatzen dugu. Nik jarraitzen dut, gustatzen zait. Gainera, zenbat konturekin eta bai, baina ez ondo ikusten den trainera barrutik eta distantziak eta indarrak eta... Basara zale? Bai. Ikusteko zaleago, Robatu noiz zait. Arraunean egin Gogorra. gara. Oso gorra. Gogorra. Euskal Abiliga. Estropadan goren maila, uztailaren 5ean hasiko da Bilbon, irailaren 21ean amaituko da Portugaleten. Bizperan Bermion izaten di estropadak bai, irailan lekuak behar ditugu. Beñat Nerea sorteon. 2025ko denboraldian, AZTren Euskal Abel Ligako gizonezko estropadaren bat jokatuko da bertan. Denbora. Somaia. Bai. Getxo. Bai, ez. Ez. Boiro. Ez dakit zer da. Orduan bai. Igual Galizia edo. Ratikan raro da. Santurtzi. Bai. Mutriku. Txikia da, ez dakit. Lekeitio. Venga, bai. Endaia. Endaia. Ez. Santoña. Beitu, bai. Bai, Santoñan. Getaria. Baitare. Bai, zuk uste? Bai. Venga, bale. Zarautz. Zoztalegia. Zarautz, nik lehen ikusuko nuke. Bueno, ez dakit. Bueno, gero aldatzen dugu. Bai, gero aldatzen dugu. Bakio. Bai. Hala, denak baietz. Egiaztatu egingo dugu. Aeroestrategia. Binaka. Hemendik honea, lehenengo. Hemendik honea. Venga, hemendik honea. Mutriku, Ez dakit, getxo nik uste bai. Venga, getxo, endaia. Endaia. Eskola bezala. Zuk ez iparralden zer dakiteatik. Bai, ez datu. Huele da espainola. Ostia, bat bai bestia ez. Ba, kendu endaia. Eta orain, hemendik honea, bi. Lau. Venga. Bueno, bi, bale. Venga, 3. Bale, nik getarik kenduko nuke. Venga, getarik kendu dugu. Eta boiro igual bai. Bueno, ez dakit. Boiro jarri baute ez Vale. Zumaia igual. Zumaia. Venga, bale. Bai, ez datuko dugu. Bat, Joder. getari da Zumaia. Ba, nik Zumaia baietz esango Venga, nuke. Zumaia baietz. Eta pasatu dugu estatunean. Gehatzen zaizkit. Zaraut igual. Bufa, ez dut uste. No, porque gero pasado. Zarauten egiten da estropadak. Zarauten ez asko egite da udara. Ez dakate denborarik estropadak ikuteko. Santurtzi igual kendu. Ez dakit. Santurtzen ikutzeko. Bela balatu baritugu. Zaraut. Ber. Zaraut eta Santurtzi. Santurtzen nahi baezu. Eta Zumaia. Bueno, ez dakagu beste zeaik, ez da? Sigetarin Pues, oso... lau kendu behar ditugu. Nik getari igual jarriko nuke. Ezken segundoak. Venga, lautzen dugu. Bai. Ez dakit. Beñat eta Nerea zerrendari begiratuko diegu izenei, bitako traineruek kontxako estropadak gehien irabazi dituzte denbora. Vale. Santurtzi. Getari ez. Zumaia, bian. Bakioka, nola zen berde hau? Ez, kaiku ez da, goi Bermeo. Bermeo urdai bai da, ez? Egia. Lekeitio, lekeitio da urdai bai. Venga, lekeitio.
Nik Zumaia esan. Zumaia ez. Ez? Ez. Vale. Zer moduz? Bueno. Beti bezala, bueno. Kirolekin, ba ez. Bueno, eta idazlekin ere ez. Eta herrialdekin ere ez. Guk imintzioka. Imintzioka? Ja, finala zenan ez zari izan imintzioka. Endaia, ez bai ez, zuzena da? Lapurdiko uretan, ez da Eusko Label Ligako estropadari jokatuko ez. Mutrikun ez. Handi gertu, Ondarroan bai. Eta abuztuaren 23an dute zita. Mutrikun ez. Ez eskoremoan Santurtzi. Zierbenan eta Sestaon bai, Santurtzin ez. Bai eskoremoan Lekeitio. Bai? Abuztuaren 3an bai. Boiro. Non? Galizien. Bai, bitu. Bai? Demoraldiko 12. estropada izango da bai. Abuztuaren 10ean, Bandeira Concello de Boiro. Bai eskoremoan Getxo. Bai? Agirre lehendakariaren omenez jokatzen den estropada gainera. Uztailaren 26an orten. Ez eskoremoan Zarautz. Zuzena da? Ezaguna da. Bai. Bi jardunalditan jokatzen dena gainera, abuztuaren 16 eta 17an. Getarian ere bai, Getariako 16. ikurrina abuztuaren 24an, ez ezkoan, beharra nituen, Zumaia, Santoña eta Bakixo. Bueno. Bainatetan ere 300 euro. 1000 bihur daitezke urrezko galderari esker. Izenei begiratzen egon gara, eta traineruen izenak behar ditugu guztiek, ez dutelako izen hori bez. Bitako traineruek kontxako estropada gehien irabazi dituzte. Hori galdetu dugu. Aukeren artean, Santurtzi. Zuzena da? 4 ditu, irabaziak, guztiak gizonezkotan. Beñat, Nerea? 1000 euro eskuratzen baditugu, Lekeitiora gaur, afaria jaten, geulaurok, adibidez. Gure bai. 1000 euro jokoan urrezko galdera. Lehenengo pausoa eman dugu, bigarren emango dugu, Lekeitio erantzun zuzena da. Getari, a ber, genuen! Estima, bikote! Zeinakutan Nerea, baina kopuruak bikaina dira, 7.500 euro metatuak, segi arraunean! Animo! Ez galduzuek, ez estropadarik